Queríamos informaros acerca de lo que tenemos previsto como Tolosa & Co para la dinamización de los sábados de otoño. El programa de dinamización de sábados surgió ya hace 3 años de mano de la Mesa de Comercio del Ayuntamiento, con la idea de potenciar el día que consideramos que es principal para las ventas en Tolosa. Las encuestas que en su día realizamos daban un hecho claro que posiblemente ya conocíamos todos, y era que el sábado es el día que la gente en principio no trabaja, por tanto tiene fiesta, y es el día que pretende conjugar compra y ocio. En ese sentido, nosotros pretendimos que con el poco dinero con el que habitualmente contamos, poder hacer algo de forma que la gente se quedara en Tolosa los sábados, y si algún foráneo podía venir, que se encontrara con calles pues con una ambientación más agradable que la habitual. Financiamos el programa de dinamización de los sábados de otoño a través del programa Mercagune del Gobierno vasco, de igual manera que este año en la Feria de Navidad, que será el 17 de diciembre, vamos a tener una actuación de animación a la tarde. Podamos trabajar conjuntamente para que las ferias no se circunscriban exclusivamente a los sábados a la mañana, sino que puedan tener una prolongación a lo largo del día. Berezitasun bat izango dute aurtengo ekintzek, eta aurten ekintza hauek itineranteak izango dira. Hau da, kaletan zehar izango dira. Hori bai, eguraldiak lagundu behar digu, eta eguraldi txarra egingo balu, lehenengo bilarun batetan zerkausian egingo lirateke aktibitate hauek, eta azkeneko aktivitatea Berdura plazan. 3 larun bat jarraian izango dira, Pedrok esan duen bezala, lanun bat honetan hasita, 5, gero hurrengoa 12 eta 19. 3ak 6etan hasiko dira, eta banaketa lehenengo larun batean hemen Ensantzan edo parte berrian izango da, Nafarroa etorbidea, San Francisco kalea, Oria kalea, hor nunbait. Bigarren larun bata 12koa parte zaharrean zentratuko da, eta azkenekoa Tolosa osoan zehar ibiliko dira. Pixkat komentatuz zertaz doazten, Azorak 5ko taldea Jabardeus taldea ditzen da, eta Erdi Aroko folk musika talde bat musika talde bat da. Azaroak 12an Biribil zirko izango ditugu hemen, malabarrak, pailazoak, orekalariak eta izango ditugu. Eta azkeneko larun batean, azaroak 19an, Bapatean zirko. Karro bati jarraika egongo da talde bat, ez? Karro bat trastuz beteta, eta talde batek jarraituko dio malabarrak eginez, orekak eginez, eta horrelako gauzak. Komentatu behar dizuegu bai, hemendikan aurrea, Eguberriak iritsi arte, Tolosanko txartelarekin lotuta dauden komertzio guztiak jarraituko dugula eskaintzak ematen. Eta eskaintza berezi bezala jarraituko dugula bai ematen 5% deskuentoa, baino zuztekota deskuentokin. Hoi esan nahi du, egunero ez diela izango, baina egun askotan izango diela edozein erosketa agetiegatikan deskuentua. Horrekin lotuta bai, aplikatuko dugu bai, datorren urteko abendu bukara arte, Arriaran gasolineran 2% deskuentoa, eta sakalduko dia bai, deskuento batzuk edo tike konpra batzuk Arriararen gasolineran erosketeko. Hortik aparte, beste egun batzutan, sosketatuko ditugu bai 2 pertsonantzako afarik edo bazkariak 75 eurongatik. Orduan bakizue, egunero izango da zeozer, edo 1% deskuentoa, edo afariak, edo Arriaran gasolineran deskuentoak, edo tike konprak erabiltzeko. Guk udaletikan esateko daukagun bakarra da, olako ekintzak laguntzeko prest gaudela eta jarraituko dugula laguntzen. Gustako litzaiguke ekintzak ez albaldin bada ez bakarrikan hilabete batean egitea, baizik eta urte guzeko kanpaina bat izatea, eta elkarlan bat egitea askoz sendoagoa, ez? Aprobetxatuz larun goizetan daukagune azoka hori larun bat atxaldetara ere bai luzatzeko aukera izatea, olako ekintzak mahai gainean jarrita. Eta beste alde batetik esan, jentea animatu Tolosan konsumitzera, zergatik
herri baten komertzioa bizirik baldin badago, herria bizirik mantentzen da, eta azkenean bertako jentearen lanpostuak ere mantentzen dira gaur egun dagoen krisi garai honetan, ez?